Nola bueltatzen diren batzutan galduak nituen zirrarak, kartoizko kutxa zahar batean agertzen den iragana. Klase partikularretan goizak, igerilekuko arratsaldeak, parkeko bankuan gau erediak, amaitzen ez ziren udak. Txampon batekin 1000 partida extra, azken pantalla pasatzeko beste aukera, aurikulalaranjetan soinuan da, garai bateko bizitzeko era. Aurkitu ditut niretzat grabatzen zenituen 90 minututako zure zintak. Usaindu ditut berriro urte haietako udak, 90 minututako zure zintak. Kotxe sustu egiten ziren auzoak, erdiban azken zigarroak, dirurik gabeko asteburuak, markarik gabeko zapatillak, tabernako telebista berrian, koloretan Espainiako mundiala, Wallman batean zar daiteken poza, zinta baten atenean. Aurkitu ditut niretzat grabatzen zenituen 90 minututako zure zintak. Usaindu ditut berriro urte haietako udak, 90 minututako zure zintak. Valió la pena rescatar las viejas cintas de 90 minutos no disponibles en el Top Manta. Ahora piensa cuántos son los temas que te revientan en CD, joder. Era un placer poder grabarlas una y otra vez por las dos caras. Es algo así como un Kalashnikov que solo se dispara. Pulsa el stop y rebobina ahora si quieres escuchar la misma cara. Horas pasadas entre cintas de 90, distintas cintas pasajeras evolucionan de forma lenta. Aurkitu ditut niretzat grabatzen zenituen 90 minututako zure zintak. Usaindu ditut berriro urte haietako udak, 90 minututako zure zintak.